Arratsaldeo guztioi, zer moduz gara, gaur martxoak 3,14. Bai. Bi zenbakiaren nazioarteko eguna. Maialen, zuk zenbaki gehiago badakizkizu? Arratsaldeon, bai, badakizkit nik dakidanez, 3,14, ezta? Bai, baina hori etzen 3,14 bederatzi borobilduta. 3,14 bederatzi 26. Haze korapiloa den pizenbaki honena, Inigo Antxorregiri esan beharko diogu egunen batean korapilo hau askatzeko. Bien bitartean gaur, beste korapilo bat, pandemiak utzitako. Halaxe da, eta gonbidatuei begira orain 10 urte jakin zuen berak giba zuela, 10 urte kaiola batean sartuta pasa ondoren holtza gainera eraman du bere historia. Kanpora sartzen antzeslanarekin, Biba Xabin Fernandez eta Intza Alkain. Biba! Biba! Azaldi gonbidatu. Bai, zoragarri, Zoragarri. Oso ongi pasatuko dugu gaurren. Bai, eta bertsoarekin ere bai, ezta? Hasi. Ni hasiko naiz? Bai. Esan dugu gaur piren eguna dela, ezta? Bai. Piren eguna. Ni hasiko naiz orduan. Bai. Tira ba. 3,14 15 behatzin. 26 bost, 3 bost ta gero 8. Kalkulua gehiago ezin da ebatzi. Bibazu Arkimedes, ai, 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 agurta goraintzi. Pi, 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 kamioia doa atzeraka. Ta pipi kaltza luze txikordei tiraka. Zuxapi ersupi itzen akrobata. Pipa gu pipa zuek, ai, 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 pipa zapata. Pipa! Hau da eroaldi hau, hau da eroaldi hau. Ongi hasi behar da, eta ongi bukatuko dugu, egunaldira arte, pipa gu eta pipa zuek. Depresioa, antsietatea, suizidioa, nahasmendu, bipolarra, dozenaka izen eta aurpegi jartzen ari gara, osasun mentalaren gai desberdinei. Eta gaur beste korapilo bat askatuko dugu, asteartero bezala. Eta atal honetan falta ezin diren beste 3 izen eta aurpegi hauek dira. Idoia Amadere eta Arratsaldeon. Arratsaldeon. Baita Normazabal, Arratsaldeon. Eta Inigo Antxorregi. Zuek zer modu zabete? Zeku? Eske galdetu behar non. Galderia zemu zuek. Bai, ze zalantzak daude, ezta? Bai. Janteu beste baten zuzenean horretzea pasu. Baina diagnostiko barik, lasai. Osea, normaltasun barruen, Askatu ezagun gaurko gure korapiloa. Maitane, zein da gaurko gaia? Bai, gaurko gaia da atzean utzi nahi dugun gaietako bat, baina ona ekarri barra daukagulako ze pasa da, ez? Eta zuek ondo esan dezuen bezala pandemia da. 3. urtea, orain bete du, ez? 3. urte hontan, eta, egin behar ditugun 2 galdera garrantzitsu die, nola geunden orduan, eta nola gaude orain? Hasiko gara lehen dabizikoarekin orduan. Zuek esate baterako, nola harrapatu zintuzteten pandemiak? Nik gogoratzen dut, ordun momentuen, ni lanien, egon nintzen, eta kontseilu rektorik badan hori deitxuskuen urgentziako batzar batera. Ostirala zan, goiz guztiz egon ginen batzarrien, da ganera zain, lehendakarizek zezaten daben, ez da? Nire hori hartien pentsaten, lehendakarizek ez dutzu esango zerren, geuk erabakiko dugu geure hartien. Eta hartu zen erabakize, itzien bidala, gure osasun kooperatibie itzien bidala, eta nila banebilen moko apur bateaz, ez neukon kalenturarik, ez ezer, eta, Gasteiz itxien godabela eta maletakein eta herrire, ipiztarrera, baserrire, eta handik egun batzutara, armuzuz jaten dagoela, gozaltzen dagoela, zorabio bat, mario bat,
eta, venga, aislamiento absoluto, eta alantxe pasonde bazan, ja, ez daukote, niri bai eragin jerust, denpora zela neurtu horretan, bai naztunaz, eta nik ez dakitz, izeile bete dugu nintzen, gelan, baserriko zati bat, ez da, geli, komune, egon gela, bakarrik, telebista, mugikorra, irratize, liburuek, pilo bat, eta beste zerrez. Inigo, zuk 40 aldia zer moduz pasatzen nuen? Claro, es que nahi justu 40 aldixek harpau nindun, bizitzako oso momentu txar baten. Neuen lanetik etxea, etxetik lanea, harreman sozial dana oso moztute, triste, geizki, kuartunen zerraute, orduan, egixe da, hau dana aietzean da, esatezaten zein berdan, nik esatet, orduan, ze aldatzea, zenetzat, etzan ez ze aldau ez, baina, klaro, inguruko ezin egonak, gain informazioek, ze batea izan zen informazio iturri bat, baina gaina izteetzana, ez? Hori oso geizkia, manon. Iztegi berri bat. Izberrixek, ezi kolindantiek, ezi 1000 biztanleko eta izen bat positibo, esaten hona, letratako gehan nontzat, hau, nola esplikatzea. Txarra asko gutxi, oso ondo, baina, bai, izan zen, saturada, sentsazio oso ondi bat. Eta zerbait ona aurkitu zen nionzuk esate batera? Nik adibidez oso gustora hartu non. Netzako izan zen gelditze bat. Bai, nik ere bai. Eta netzako izan zen, ni benetan, badakit pandemiaren alde iluna kenduta, beni esan gure, 3 hilabetero jarri barko zezkeguten 15 egun horrela. Gelditu, ez oportera june, gelditu egoteko, eta izan zen aukera etxeko guztiak elkarrekin ez gehin, inoiz egon beti gulana, beraie lana, beraiek, hori izan zen lehenko aldia elkarrekin denok batera gondela, beldurra zegoen, noski baietz, baina bueno, saiatu ginen kentzen kanpoko zarata guzti hori, ez, alik eta gehien, eta gure artean, beste modu batera bizitza hori egiten da, neri pertsonalki oso ondo etorri zitzaidan. Neri ere bai. Nik gertuko pertsona batzukin uki edo debate moduko bat, debati edo berriketa lazea bat, eta esate genuen, kasik 40 aldixek beha baino geixo, kalte geixo indiula luzea bire, behin ja kale hartetzen hasi ginenin, eta atopea biziberreko sentsazio hori, ez? Ez dakit zuek partekatzen zuten iritzi hau, edo beste erabatek uste zuten. Zerotik egunera, segundu gutxitan, esaten den bezala, ez da denak presaka eta korrika, dena batera eta azkar egiteko. Nik uste hor gauza asko zeudela, baita ere, 40 aldean gauzak garbiago zeuden, ez da, ondoren bai, ez bai, baina horrera bai, onera ez, eta gian horrek ere asko nastu gintu. Izketan aritu gara kalean ere galdetu dugu, eta jazuk ez zer diozuen. Bueno, nahiko ondo. Nik nahiko ondo eraman ditut. Hasiera batetik kontzientziatu nintzen arazoarekin, eta, bueno... Bueno, ia normaltasunez. Ja, normaltasunea bueltatuta. Bai, oain ja bai. Ni hobeto bizi neban kuarentena, gerokoa bai no. Osa, toke ekea eta hori txarrago, eta maskarilla... Ziran gogorra 3 urte luzetxo izan diez, baina, nik uste maskenien danoke nahi izan dugu tana bukatzie, eta ja nik uste ipsat astuta berakagula, ez da? Ondo, etxean ondo, gainera ateral nintzen txakorra dekolako, orduan ondo. Bueno, itxialdia hasiera gogorra izan zen, baina nahiko lasai pasatu genuen. Hombre, gogoa genitu bateatzeko, baina bai, lasai. Baita ere ondo, nik egoera ulertzen nuen segertatzen zen, eta, bueno, agintzen zutenak pentsatzen baldima zuten egokian azala hori, nik onartu egin nuen. Nire ustez hori tokeik edo. 10etan egotean etxean, ezin elkartu familiarekin. Behar bada beldurra, ez? Beldurra hori edo ez behar bada zugatik, baizik eta aldamenean zenuen riesgoko pertsonak edo bai, batez ere hori. Nik uste familia eta lagunek ez ikusti ez horreto egeixen bat hasieran, ez da? Planak eta gero, nik uste restrikzio bai hasieran, ez da? Urten zeinke, ordu hontan, gero beste ordu hortan. Ez. Ez, gaina hori jendean portaera kriston pilatatu da, edo zen gauza esan da gaizki hartzen dute, ez, positiborik ez. Egia esan, esaten zuten que íbamos a salir reforzados de la pandemia, baina que ba, ez. Egia esan da ez. Oso gaizki. Txarrago. Okerro, ez? Egunkaria erakurrita, ikusten da arazo asko daudela, batez ere gazte jenden artean, eta horrek preokupatu iten hau asko, bai. Bueno, komentatzen dute okerrago dagola, ez?
Eta, bueno, bai, institutotan nabaritzen dugu, bai. Bai, eta bai, nabaritzen da. Eta pena da, baino osakidetzan edo publikoan behintzat ez dute nik uste dut zaintzen behar bezala. Hauetxek gure herritarren iritziak eta orain aditu batekin hitz egingo dugu psikiatra baten ikuspegia ikuspuntuara jaso nahi genuelako. Nagore Iriarte, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Nagore 3 urte, dagoeneko pandemia Euskal Herrira iritsi zela. Zuk psikiatra moduan nola ikusten duzu osasun mentala? Bueno, nire ikuspuntutik ez, okerrera egin du osasun mentalak biztanlerian. Egia da krisi mundial baten inguruan ari garela hitz egiten, ez? Herrialde ezberdinetan areagotu da, ez? Gizarteak duen ziurgabetasun hori hainbat nibeletan, eta guri ere hori gertatu zitzaigun, hori ikerketetan eta ikusi da, eta pairatu izan genituen egoera horiek, azkenean sintoma ezberdinak sortarazi ditu, orain ikusten ditugunak, eta egia da ere, pandemiak izan ziduela eragina, baina orain gaur egun ere beste hainbat faktorek ere eragina dukate, egoera ekonomikoa, egoera soziala, harremanak, familiarekiko harreman hori, horrek ere eragina du, eta hori ikertu beharko genuke, nola gauden orain hori jakiteko, ez bakarrik pandemia. Beraz, Nagore, oraindik esan dezakegu txarrena ez dugula pasa eta oraindik ere ordaintzen ari garela? Bueno, isolamendua baldin bada txarrena, hori pasa dugu, hori argi dago, ez? Horretaz ja ahaztuta daukagu eta bideoan ere komentatzen zenuten moduan, badaukagu egokitzapen gaitasun handi bat, ez? Eta ja ez dugu gogoratzen askotan bizi izan genuen hori guztia. Baina galera handiak izan ditugu. Galera fisikoak, galera emozionalak izan ditugu, ez? Eta batez ere, gertuko jendea galdu duen pertsonek, horiek galera oso handiak izan dituzte, eta horiek pairatzen dituzte sintoma pila bat, ez? Gero ere pandemiak ondorio asko izan zituen, murrizketak, sozialki ezin ginen elkartu, ez? Gauza hori guztiak sortzen dute azkenean sintoma depresibo batzuk agertzea, eta agertu dira. Eta horiek mantendu dira azkenengo urteetan, eta hori horrela ikusi da. Orduan, batez ere, zaurgarriagoak diren taldeetan edo sintoma horiek agertzen dira, ez? Eta orduan, gizartea bilakatu da pixkat, hori zaurgarriago moduan, baina ez dut uste, lehen esan duan bezala, pandemia bakarrik izan daitekenik arazo bat, ez? Baina egixe da igual patologizei dagokizunez beti depresioa, antsietatea, elikadura jokabidea nasmenduak asko entzun izen diela, baina igual pandemisek ekarri dundanak patologia hauek oindik eta geixo azaltzie edo areagotu behintzete inditu? Bai, datuek hori esaten dute, ez? Osasunaren mundu erakundeak publikatu du antsietate eta depresioaren prevalentzia munduan 25% igo dela. Orduan datu potentea da egia esan, eta hori horrela ikusten da, ez? Estatu mailan bebai publikatu da 200.000 kasu berri agertu direla depresioa nagusia dutenen artean, eta ikusten baldin badugu, begiratzen baldin badugu bakarrik sindrome depresiboak, zifra hori bikoiztu egiten da, orduan datu potentekin ari gara hitz egiten, ikusi beharko dugu orain hemendik aurrera nola doan, evoluzioa epe luzera nolakoa den, eta egokitzapen hori esan duguna, egia den daukagu aukera hori hobetzeko, ez? Nagore, eta zure ustez zein izan da biztanleriaren zatirik kaltetuena horri dagokionez? Nik 3 talde aipatuko nituzke, zuek ere pixkate bideoan ere aipatu dira, ez? Alde batetik nerabeak pairatu zuten hor momentu bat, beraien garapenean, batean eten egin zutela, ez? Beraien prozesu normal bat, eta orduan, batean, murrizketekin, etxeratze agindu horrekin, eta erlazioak etentzearekin, prozesu normal hori gelditu zen, eten zen, eta orduan horrek nik uste dut eragina handia izan duela beraien evoluzioan, ez? Gero beste talde bat ere esango nuke adineko jendea izango litzatekela, ez? Kasu honetan ere garapena hor moztu zen, beraien harriadura prozesu bat, hori
ez egertatzeko egiten ditugun bat gauza ezin genituelako egin. Bai bereek egiten dituzten ekintza guztiak, hori ezin zen egin. Eta orduan azkenean beraien bizikalitatea asko bizikalitatea okerrera joan zen eta kalte konponezin bat agertu zen hor. Eta hirugarren talde bat esango nuke bai osasun mental larria duten pertsonak, beraien artean egia da azkenean guk tratamendu bat egiten dugula, tratamendu psikofarmakologiko bat egiten dugula, baina oso garrantzitsua da bere tratamendu psikosozial eta funtzionamenduan, eta orduan justo izan zen gelditu zen alderdi hori, ezin genituen tratamenduak ospitaletik kanpo egin, familiak ezin zituen bisitatu pazienteak ospitaletan, lana ezin zuten egin, lagunekin egon, orduan hor, atzera puntu bat egon zela pentsatzen dut tratamenduan, eta hori orain posari garela pixkate ordaintzen. Eta momentu honetan nola zaudete zuek? Nola zaudete osasun mentaleko profesionalak? Nik positiboagoa izatea gustatuko litzaidake, baina egia esan gaizki gaude, realitatea da eskaera pila bat handitu dela, izugarri handitu da, eta hori hartzeko prest ez gaudela, dirudi setze puntu batera heldu garela, gainezka gaudela, eta orduan oso zaila egiten zaigula eskaera hori tratatzea, nik uste dut profesional oso onak daudela, oso ondo formakuntza aldetik, langileak, baina neke bat suposatzen du, azkenean ez gara heltzen horretara, eta horrek minen egiten du guretzat erronka oso handia da, azkenean lan egin behar dugulako, jende gehiagorekin, dagoelako eskazia, profesionalen eskazia bai badago, orduan hori ikusten da, eta gainera erronka ikusten da gaixotasunak ez direla bakarrik neurobiologikoki edo heredagirgaitasunaren inguruko gauz zerbait, badaukate kanpo faktore asko, eta horrek eragina daukate, orduan hori ere tratatu behar dugula, eta nari gustatuko litzaidake pentsatzea, dauzkagun baliabideen edapen bat gertatuko dela, eta gauzak hobera joango direla, eta inbertsio bat egingo dela honetan, baina oraingoz pixkat oker ikusten dut. Nagore Iriarte, mila esker gurekin izatearren, eta horrela izaten den zuk eskatu duzu bezala, eskerrik asko benetan, ongi izan. Pero bai, eskerrik asko. Agur. Bueno, eta Nagore agurtu dugu, eta Inigo zuri gero arte esan marko izugu, edo oraintxe arte behintzat, ezta? Bai, oso lotura politxe. Bai, nik esanet, labur, egize da gai honekin eozeinek izin zaigen testigantzi, ez? Eozeinek. Esperientzi hobi haue, txarrue, dano bizi izan den gauz bada, eta nezat placer bada ontaz pertsona bat egin izatea. Eta bestalde batetik politxe ere bada, ze gaur datorren gonbida hauekin normalin beste tema batzutaz hitzeite dugu. Orduan nik ez nuen espero inoiz behakin gauze ontaz izango nula. Orduan nik uste politxe izango gala. Oso ongi. Horentxe arte orduan. Eta Inigo bere leku hartzen ari den bitartean, gu ikasteko desiatzen irrikitan gaude, Idoia eta Maitane, gaur ze ikasgai ekarri duzu guretzat? Bai, beste 3 ikasgai. Baina gaina, orain, Nagore entzun da gu pandemia eta hitz egiten aigea, baina Ana Galarragak ere esan zuen, hau pandemia bat baino, pandemiatik endemia batera pasadalare baita. Orduan, krisi sistemiko handi batean gaude, ez? Orduan, hori pasada. Zer egin du? Ez, pandemia izan da. Estanda izan da berez, ez da, baina zerbaiten estanda. Pandemiaren aurretik, zer zegoen gure barruan? Hori da. Nola nengoen? Begirada nire barruan jartzen deban, niri buruz hausnartzen deban, emozioiek sentitzen debazan, edo anestesiatzen debazan. Minaren gandik aldendu egiten itzen edo gestionatzen ikasten eban, ez da? Zela nengoen ni pandemia aurretik, ez da? Zertan emoten eban? Nire denporie, zertarako, norekin, ez da? Eta pandemia izan da, estanda bat, eta aurretik egon ziren gauza batzuk azaleratu da bezena be, bai? Ez da dena pandemiagatik izan, baizik da pandemiak induna da atera. Eta egia da, atera dula modu oso gogorrean, eta orainola gabiltza ezin kudeatu, baina pentsatu urdura arte nola bizi izan gehan gu,
Ze hemen indegu asko garatu kanpotikan, teknologiak, gizaki asko aurreratu da, baina barrutik berdin garatzen ari ginen? Ez. Hor, egonda, oso aldea handia dago, kanpoko garapen hortatik barrura. Orduan ze gertatu da? Ba, orain hori ikusi dugu, hori atera dela. Barruko garapen hori etzegola eta eztanda egin du. Eta hemen, kaiolaren historia ekarri dugu gaur, pixka bat ulertzeko ze gertatu da, eta gehien bat nerabe, gazte eta aurrekin. Ze, zuek imaginatu txakur bat, kaiol baten barruan sartzen bali madegu, eta 2 urtetan, hasiera batean ezin du atera, edo bestela jartzen dizkiogula, oso arau zorrotzak errua erabiltzen degula, asko ere kaiola barruan egoteko, ze pasatzen da orduan, 2 urte edo ia 3 urte ondoren, kaiolako ateak irikitzen baditugu. Babi joera eman dia. Bata izan dela, batzuk ez dute kaiolatik atera nahi. Izkutatuta. Hori da, txakurrak ez du nahi bildur hartu dio bizitzari, kaiolatik kanpo egoteari, eta gazte askori hori pasazaie orain ez dituzte erramientak 2 urtetan galdu egin dituztelako. Izan da pixka kontraesana, ze orain arte esan diegu, eman, joan, egon, eta zan, ezin dezu, gendu hortik, orduan, guzti horien kudeaketa handia da, eta beste joera idoia zein izan daiteke? Bestia izan da, bat txakur beldurti bat barik eukiko genduke hainka egiten duen txakurra. Txakurra amorratua. Amorratue, kaiolako ati ezabaldu jakonin, bat jondala mundu jatera, zaten dan moduen. Hori ostalari eta tabernari askok esan izan dute, ateak ireki zirenean, olatua sekulako izan zela. Claro, ezin izen gendun gestion hau bez, ez da? Zelan urten noiz noraino, ez da? Izen zan, mundu amaitxu bide, venga, aprobetxo daigun momentu, ez da? Carpe diem. Ez genek egun nola jungo zan, ez? Claro. Ez genek egun nola, ez jakintasun horrek. Hori da. Eta gizakizek, txarto gestionetan dagoen gauza bada, ez jakintasun hori. Eta hemen daukogu 2. ikasgaize, empatia. Empatia, zertarako empatia ingurukuek ulertu ahal izeteko. Guztiok ez gara gai, egoera bardinek modu bardinien kudeatu ahal izeteko. Zegaitzi, pertsona guztiok ezberdine gara. Eta momentuen, eitzen dugu, momentun ahal dugune daukogu zen gaitxasunekin. Ze bizitzan beti pasauko jakuz gauzak. Asuntu ez da, istripu bat ez eukitzie, ez dakitz bikote harreman bat apurtzie, dolurik ez eukitzie, ez olakuek bai gertauko jakuz. Baina nik jatorten horreaz guztizaz, zer egingo dut, zelan egingo dut. Eta bakoitzari harrapatu digu oso momentu desberdinetan. Bakoitzak bizitzako fase desberdin batean, orduan fasearen arabera modu batera edo bestera erantzuna ahal izan dugu. Orduan empatia pixka bat behar dugu ulertzeko, ez? Igual batentzako errexagoa izan da, beste batuntzako zailagoa, eta ezin dugu aztu pasa egindala. Gu gerrate batean egon balimadea guda baten ondoren norbait ez dator guda hortatikan berdin. Hemendik ere ezin da berdin atera. Bakarrik gure joera dela berriro barrukoa gorde nahi dugu eta kanpokora nahi dugu normaltasunea jun eta argi euki barra dukagu hau pasa egin dela eta begirada bat eman bar diogula. Hori da. Eta beti saiatu gaitzezan errespetuaz jokatzen. Errespetuaz begiratu inguru. Gerrik asko bikote. Denok ez gara berdin, da ez ditugu noski egoerak berdin kudeatzen, ez da? Etxe bizitzak ere ez direlako berdinak, ez da? Eraikina bera, eta horrek ere eraikina handia dauka. Eta bertan barrun zer dagoen edo ze funtzio daukon, ez da berdina. Goazen orain berriz ere Inigo Antxorregiren gana, ze Inigo, esan dugu lehen norbait duzula ondoan, edozein izan daitekela, baina norbait hau oso interesgarria dela, eta kontu berriak dituela guri gaur, kontatzeko Inigo Antxorregin nor duzu ondoan? Bai, lehen pista txiki bat eman dut, oain beste pista bat emango izuet, bea musikiatik ezautze deu, eta normalea bere izen artistikoekin aurkeztuko nizueke, baina gaur musikaixe ez, gaur pertsoni dator izketan itea ez da? Hori da. Aurkeztuko zaitut, zure izenakin, Iratxe Agilera. Kaixo. Edo Kainakai, etxeko entzat, bintzat. Bai, Kainakai, Iratxe Agilera, gaur nire bizitza pertsonala kontatuko dut, así que, bueno, gaur Iratxe, etorri da. Ondo, bai, Iratxe, eskerrik asko etortzeatik. Zuri, pandemisek nola harrapatu zizun? Pues, niri harrapatu ninduen egia esan pizkat gaizki. Justo martxoaren 13an, ja egingo dira 3 urte, igo nuen ere lehenengo singela, kolpe, eta urrengo egunean guzti bidali gintuzten etxera, kuarentena egitera. Eta, klaro, batean izan zen, como joe, proiektu guzti bat daukat ateratzeko, eta batean, justu gainera gaur Instagramek gogoratu dit,
igo nuela estoriz bat, esaten, jo, jende, nago super urduri, ez dakit zer gertatuko den, ez dakit zer pentsatzen duzuen zuek, baina noiz arte egongo gara horrela, osea, gainera ez geneukan informaziorik eta pizkat horrela sentitzen. Zuzeu pertsonalki gainea, esan dezuna, single bat atea berri, eta igual, jendik entzuteko, edo tabernatan dantzatzeko gukin, eta bapatean danok etxea. Bai, ni oso emozionatuta nengoen, eta bapatean izan zen, tortazo baten modukoa, en plan de ala, etxera. Eta zer moduz pasatzen nuen, 40 aldizia? Oso gaizki pasatu nuen, 40 aldia, sin rodeos. Egia zen, ni oso pertsona soziala naiz, eta daukat beharra jendearekin egoteko, bai lagunekin, bai bikotearekin, bai familiarekin, bai unibertsitateko jendearekin orduan, ni naiz oso hurbila eta bapatean egotea horetxean oso bakarrik sentitu nintzen. Egia da, familiarekin oraintxe nago eta orduan nengoen, baina ezen nahikoa. Eta oso gaizki, gogoratzen dut pandemian, ni oean ezin jeiki, super triste, eta egunak pasa, eta oso gaizki. Orduan igual gogorrena izan zen, harreman sozialo izan faltie, bakarrik egon berra, edo bakarrik sentitzie? Bai, bakarrik sentitzea eta gauzak egin ez izatea. Ze gainera noiz oso mugitua proiektuak egitea gustatzen zait hortik, eta etxean oso... Gaur egun lan egiten dut etxetik, baina ez dakit, sentitzea etxean ezer egin gabe, ezer egin ahal izan gabe, sentiarazten ninduen oso gaizki, ez dakit nola esplikatu. Bai, hola, giltzapetuta. Oso giltzapetuta, bai. Karo, jende askok heldurleku bezala sormena zuen, ez? Izan idatziz, konposai ez. Zuk, ahal izan zenun, zehose sortu? Keba, nire kasuan ezin nuen ezer sortu. Oso gaizki sentitzen nintzen, oso triste, eta horren izlan neukan egiten nuen guztian. Ez neukan gogorik ezer egiteko. Kontatzen dizuan, niretzat egunak ziren, oean egotea oso triste, igual seriak ikusten dituen, baina modu automatiko, eta ez nuen inspiraziorik, ez nuen gogorik, oso gaizki pasatu nuen. Zintzan zure helduleku ez, igual telesaie gaipau dituzu, baina denbora hori dana baitetzeko nola baitetzen zenun, eta igual familixe ere helduleku izango zen, ezta? Claro, noski, guztiz. Familia izan zen niretzat super garrantzitsua. Ni hain gaizki egon da, nire bizitzan ez dut pasatu hain gaizki. Emozionatzen naiz, inkluso. Ai, jope. Lasei. Ez que nahi supersensible. Lasei. Urtrago bat hartu negazu, Venga, ba. Kenduko zait makillajea. Bueno, gogoratzen dut egun bat nengoela oean, eta ja ezin nuen gehiago. Eta ezke asko sentitzen dut eguna, altzatu behar izan nintzen, eta amaren gana joan, eta esan, ama ezin dut gehiago, bezez, eman bezarkada bat. Eta ezke momentu ere izan zen gomo jazta, ezke hasta aquí, ezin dut gehiago, ezkerrik asko. Eta benetan uste dut kau utzi ninduela, eta oso gaizki pasan nuen. Telefonitik hitz egin da, ez da inbeste nabari, baina menezke benetan irekitzen naiz, eta oso gogorra izan zen, benetan. Bueno, eta igual oaindik izten nahi dan zauri bate badala, ez da? Bai, uste dute honetaz hitz egiten dudala, eta dena berriz bizitzen dudala, eta benetan ez diot inori zehor horrela sentitzea. Barkatu, Bai, lasek. Beldurre sentitzen zenun, iratxe? Zer izan beldur hori? Ez dakit, uste dut ez nekiela noiz arte egongo ginen horrela, eta horrela sentitzea, eta ez jakitea noiz bukatuko zen sufrimendu horrek asko agobiatzen induela. Incertidumbrien. Bai. Uste dut askotan hain gaizki sentitzen garenean, pentsatzen dugula horrelakoa izango dela, eta ez dakizu noiz pasatuko den, eta oso gogorra da. Ja, pixke dertetzen hasi alizen genunien, hobeto zeunden? Bai. Niretzat,
behintzat pixka bat atera izatea eta lagunak ikustea jendea eta hariekin behintzat kafetxo bat hartzea, oza, niretzat jazen, vamos, aia mazen lotxa. Lasai. Bueno, itzengo dugu musikatik ea? Venga. Ze urte bertan ahi zan lehenengo kontzertu, Durangoko azokan. Bai. Jo, musika izentzatetzen bat erraza izango, ez? Egoera hoxetan kontzertu bat ematie, eta gaina zure musika estilu hain dantzagarri izan da, zu nola sentitzen zinen holtzan? Ba, bueno, ezke uste dut guztiek torri zitzaidala, ze 2008an, abenduan aurkeztu nuen ere lehenengo albuma, baimenik gabe, eta bertan ere, ba, egin genuen geure lehenengo kontzertua. Eta egia zen gogoak nituen, oza, nire bizitzan ere lehenengo kontzertua izan zen, eta oso ondo atera zen, baina bebai, euskan beldurazko. Niri txikitatik musika asko gustatzen zait, baina egia da, eskolatik, traumak ekartzen nituela, ea publikoan nitaz barri egingo zuen, edo jendeak esango zuen ez nuela balio, edo ez nintzela lo suficientemente artista, alaka gauzak, beti holtzan sentitzen nituen behintzat, orain landu egin dut eta ez naiz horrela sentitzen. Hor, antxietati ere agertu zen momentu baten. Igual horrek inseguriade hoxek elikatu intzitun? Bai. Nik uste dut izan zela dena etorri zitzaidala eta bai askotan gertatzen zait gauza asko ikusten ditudanean eta ez dakidanean zelan aurre egin, batean etortzen zait dena eta bebai oso gaizki. Baina, bueno, uste dut dena prozesu bat dela eta importantea dela kontzientizatea eta jakitea hori sentitzen ari zarela eta batez ere jakitea hori denboraldi baterako dela, pasatuko dela. Terapira hasi zinen? Bai. Noiz eta ze puntutan zeuden zuk esateko terapira jundar naiz? Hasi nintzen joaten terapiara duela urte eta erdi pixkat baino gehiago. Izan zen uda eta gero, eta justu hasi behar genuen kurtso berria. Nire kasuan ez nuen ez da lan egiten, ez da ikasten, baina, bueno, tonika orokorra da kurtso hastea, ez da? Eta hasiera bat, eta pixkat dana gehiagi pisatu zitzaidan, oso galduta sentitzen nintzen, inseguritate asko, bai bikotearekin, bai lagunekin, bai proiektuan, eta esan nuen, bueno, bada garaia. Hau lantzeko, ez da? Bai. Urte terdi pasatzen nuen, terapian? Bai. Ze moduz zaude gaur egun? Bointxe bertan oso ondo. Oso ondo nago. Uste dut oso nire bizitzako erabakirik onena izan dela. Eta ointxe, hombre, nire arazoak ez dira desagertu. Hor jarraitzen dira. Baina uste dut ikasi duela beste perspektiba batekin ikusten eta beste modu batean aurre egiten. Orain indartsuago sentitzen naiz, nigan konfiantza gehiago daukat, ez dakit nahi dudan lortuko dudan ala ez, baina behintzat saiatzen naiz eta badakit ja lanak berak merezi duela, orduan, beste modu batean ikusten dut eta batez ere prozesua disfrutatzen dut. Nire egunerokoan disfrutatzen dut eta uste dut hori garrantzitsua dela. Eta ipaudezun prozesu honetan, zenbat lagundu dizo kainakaik iratsei? Hombre, uste dut dena zer dio dela kainakairi, dena. Bueno, iratzek lan handia egin du. Baina uste dut kainakaik erronka asko jartzen dizkidala ere bizitzan, eta pertsona normal bat, badakitezi, hau erabiltzea pertsona normala, zer da normala izatea, baina, bueno, kainakairekin uste dut beste gauzak egin alditu dela, igual egoera normal batean ez nintzatekela ursartuko, eta horrela jarraitzen duz, ez dakit zer egingo dudan ere bizitzarekin, hasi que beti aurrera eta beti erronka berriak. Iratxe, gurire kainakaik indar asko matigu, eskertzetalare iratzen auskortasun hori ikustia,
Elkarrizketie sofan bukauko dugu, bale? Venga, Baina vale. benetan eskerrik asko. Ai, que putxe egiten betxau. Ni benetan hori alokoa nahi super negartia. Jendea geratu dako da, como madre mía, baina lasai. Vale. Egon dizula. Etorri. Iratxe eta Inigo. Iratxe hemen zestofa ederra dut guretzat prestatuta. Amaia barkatu makillajeak handuzen. Bueno, ez daukazu lotxatu beharrik, Ez da furbat. Ez daukazu lotxatu beharrik. Iratxe eta benetan, ze beharrezkoa zuri gaur horrela ikustea, heldu asko konturatzeko benetan zer pasade zuen. Eri unkitzen dipila bat, nik semean erabea hor naukan ere etxean, 18 urte betetzen zituen da pasen zuen. Nola nago 18 urtekin Harry Potternean aia txikiakin ikusten eta ni orain kalean egon barko nintzen. Claro, eta orduan, jende asko hartu duzuen kapritxo bazala eta zuen garapen prozesua puskatu zen, eta horrek izan du bere eragina. Orduan, orain zuek, izan martzate, esaten dugu gizarte gaixoa dala oraingoa, baina nik uste zuek zeatela, gizarte sanoa izan martzatela terapia juten zatelako, eta gu ginela sanoak ez gaudenak, benetan. Uste dut gainera, jarri dela oso modan, esatea, psikologora joatea, edo antsietate izatea, eta gauza hauek, asko normalizatu direla, edo hitz egiten dela, como muy a la legua. Edo modan balego bezala ez. Bai, eta uste dut oso beharrezkoa dela honetaz hitz egitea, badagoelako jende sentsiblea, ni bezalakoa, eta behar dugu honetaz hitz egitea, kanpoan ustea, eta jazta, obvio, ez diogula guztiari depresioa deitu behar, edo guztiari antsietatea, edo ez dugu autodiagnostikatu behar, hori profesional batek egin behar du, baina sentimendu hitz egitea da super garrantzitsua, eta gaizki bagaude, pues, behitu, lagunari esan, amari esan, edo nahi duzunari esan, baina ez utzi barruan. Iratxezuk jarraitzaileekin ere partekatu duzu, hau guztia, ze erantzun jaso duzu? Pues jaso dut oso erantzun hona egia zan. Jarraitzaile guztiak asko eskertu diate hori zabaldu izana, ze suposatzen dut asko oso identifikatuta sentitu direla, eta jende asko ez dago ondo. Eta asko kitz egin didate, en plan de jope, ez dago ondo, igual hasi behar naiz baten, edo pendiente daukat, eta ni animatu eta joan, ze oso aukera ona da. Bai, zuk hori esaten diezu, psikologora edo laguntza profesionala behar duen jendeari, animatzen ezten jende horri, zen mezu emango zenioke? Pues, vamos, niri bizitza aldatu diala, eta orain benetan oso naiz da horrela ikusi orain txebertan, ze azken finean oso sentsiblea naiz, osea, uste dut nire bizitzeko erabakirik onena izan dela, eta orain benetan gauzak beste modu baten eramaten ditut, beste indar batekin, eta asko daukagula ikasteko. Osea, inork ez digu erakusten zelan aurre egin bizitzako egoera askori, eta ez gaude prest, eta batzutan laguntza behar dugu. Bai egixe da, famosu egitze berez naiz oso fana, baina, bai zu azkenin oso ezagunezea eta influentzi badaukezu ez, orduan uste zu eta zu bezalako jendik testigantzia aportatziek lagundu laikexola bat emati? Ba bai, ez dakit non dagoen kamera, baina begira, horrelakoa naiz, nire negar egiten dut, gaizki egoten naiz, eta pues, oye, pertsona garela. Hori da. Eta jazta? Eta jazta. Eta hau da egia. Ez orain arte askotan guk jarri degun ideal hori hau da egia. Claro. Total. Diba bat naizela. Baina diba bat negarra iten da. Hori da. Noski baiet. Dualidade hori. Hori da. Eta oholtza gainean, lehen esan diguzu nola zure inseguridadeak eta izan dituzun, orain nola sentitzen zara? Jope, orain hainbeste disfrutatzen dut oholtzan. Igotzen naiz, nire lau dantzariekin, Anepe, Leire, Maialen eta Leire, las mejores. Eta bueno, prestatu dugu gainera show bat, oso ondo pasatzen dugu. Eta amaitzen da showa, eta ostiralean izan genuen, eta izan zen, ze ondo zelako gogoak beste bat egiteko. Konektatzen dugu jendearekin, transmititzen diegu geure ilusioa, da beste modu bat. Ba, Iratxe, ondorioak ateratzen ditugu, horrelako elkarrizketen ondoren, banaka joango gara, bakoitzak ze ondorio atera duguna esaten, eta zure azken erakutziko dugu, bai? Ados, venga, entzumo zeituzten. Gara gaur, nor dauka zerbait esateko? Ba, igual neu. Idoia? Bai. A ber, guk erabiltzen dugu kontzeptu bat dela normaltasune ustezko osasune.
Bale? Pentsatzen dugu pandemize ondoren normaltasun baten gauzela, isaleike gehien guek hor sartzen garilako, baina horrek ez dauna esan gizarte osasungarri baten gaozenik. Gaur hortik nahi jo apur bat, eta zein du daiguzan gure nerabiek, gure gaztiek, gure umiek, eurek direk gure etorkizune. Eta gizarte moduen egin jogune pandemizen bitzartez izan da, txibo espiatorio bezala erabili zaitzu egu, erru ez zeuena izan da, danena, txarrena, eta hori ezin da holan izan. Nik pentsatu dut, ja helduok beste modu baten bebai gauzela, eta gure erantzukizune bebai hartu behar dugule, eta lagundu behar dugule bebai. Bai, nik idoiai hartu behar diot, ze izan zate kolektibo bat kriminalizatu dela pila bat, horrek sufriarazi dizue pila bat, eta garrasika zaudete, orain dela denbora asko, ez dizkizu egulako herramienta asko eman, bizitzari, bizia ahal izateko. Zeguk egin dugu pixka bat gainetik kanpasa. Orduan orain, benetan aldan leku gehienetan, herramienta gehienak eman eta serio hartu osasun emozionala eta mentala, benetan bizitzaren pilareak diela, eta ez hainbeste, eta esan barretorrela hainbeste tontokeritan pasa dugula hainbeste denbora. Guztizadoz, vamos. Nik esango nuke pandemia garaian gure etxean ere txarra dena kenduta gauza onak ere izan zirela eta konturatu ginela, ez? Maian elkarrekin egote hori, otorduak elkarrekin gehiago, irakurri gehiago, lasai gehiago egon, musika gehiago entzun, lasaitasun gehiago. Saiatu ginela horri eusten, baina demora aurrera doala eta berriz ere lehengo lepotik burua esango nuke. Bueno, ni joango naiz, zuk aipatu diguzun momentutxo hortara, ez da? Esaten duzunean ezin dut gehiago eta besarkada bat eskatzen duzunen, ez da? Nik uste dut ahal izan ezkero bintzat, arrazoi bategatik edo besteagatik ez dugula puntu hortara iritsi behar, ez da? Baina iristen baldin bagara edo zein dela ere kausa, eskatu ezagun laguntza hori eta esan ezagun ezin dut gehiago, eta hori izango da ondoren etorriko den, espero ezagun bintzat bizitza gobe baten lehenbiziko urrats bat izango dela hori. Ai, ama, me emoziono. Baiu, hor hitz klabe bat esan duzu, eta nik gaur idoiak kopia bingo isot. Idoiak bere garaixen gero datorren batekin hori intzun, eta nik gaur hoxe eginaet, iratxe besarka bat nahi zuten. Gaur induzuna, zapo. Eskerrik asko etortzeatik. Jope. Jope. Zuria da, azkenitza. Pues nada, es que nago ados guztiekin, baina bai bereziki uste dut datorren jende gazteak eta, osea, ai amak, me pongo nerviosa. Baina hori, uste dudala datorren belaunaldiak eta jende gazteak daukatela asko emateko, daudela oso aktibo eta bebai, asko kriminalizatu zaiela eta asko esaten dela que no pegar un palo al agua, baina barkatu, baina ez, asko daukate esateko, egiteko, talentu asko dago eta haien esku dago. Así que animatu behar ditugu eta hori. Eta gero bestalde, bebai, eskatzeko laguntza, ez jarela Superwoman, ez da Superman, eta askotan behar dugula. Iratxe, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Inigo, oroituko dugu podcasta dugula, ez da? Hoi da, gaur martxoak 14, gaur bigarren temporadi estrena du, Korapilloa podcastana, eta kapitulu benetan zoragarrixekin. Eris Alberdi aktoriekin hitzein dut, gogorako zatea igual, odoleko moinbizi diagnostika zixo ben, eta olako gaixotasun batek dauzken ondorixo fisiko eta psikologikuek izan ditugu mintzagai, así que entzun, gozatu, eta urrungo baten iratxe beha etorrikoa. Hori da, pelikuletan esaten da askotan bigarren zatiak ez direla honak, baina podcastetan bai. Ez galdu hori, ez galdu etorriko da, iratxe benetan plazerra hondi bat eskerrik asko bihotza horrela irekitzeagatik, gukera asko ikasi dugu gaur zurekin, nahi duzun arte, eta zure urrengo kontzertuaren zain geratuko gara. Hori, eta musika berria datorrela, Eskerrik asko zui ere, eta gaurko gure gonbidatuekin poza handi bat daukagu izan ere hementxe plato honetan bertan eman zigutelako euren antzeslan berriaren lehenbiziko pista eta agurtu ditzagun. Xabin Fernandez eta Gintza Alkain, arratsaldeon. Kaixo. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Aizu, Xabin, plato honetan kanporatu zenuenak, indarra handia izan zuen orain,
kanporatutako hori nola barneratu duzun kontatzera zatoz? Bai, oso pozik nator gainera, orain iratxe ikusi berri dugu eta pixkatu unkituta gaude, baina prest kontatzeko dena. Eta Intza, kanpora sartzen, Xabinek kanporatutako mundu horretara zu nola sartu zara? Oso errex jarri dit. Eta pozik indeulana elkarrekin eta bidaia hori elkarrekin. Oso ondo, oso guztua. Intza Alkain eta Xabin Fernandez ez joan urrutira, ze oraintxe onera barrura sartu behar duzuelako, eta zuek ere bai, zuek ere hemen barrura sartzea nahi dugu, berehala. Zuekin, kanpora sartzen, Xabin Fernandez eta Intza Alkain. Arratsaldeon berriz ere bueltan gara, esan bezala gaur asteartea da eta erne denok, adi denok, nobedade bat daukagu eta. Bai, asteartea ere gure asteko egunik gustokoena delako, besteak beste, jateko modukoa asteartetan gaur bertan izango delako. Gaurtik aurrera sukaldea eta maitasuna Klaudiorekin asteartetan izango dira. Eta gogoratu, Claudio Landarekin, jateko modukoa eta bere gonbidatuekin, asteartero, jateko modukoa maitasuna erdi-erdian, hor sukaldearen bihot-bihotean. Eta guk sukalderaino maitasunez gonbidatu dugu Agus Barandiaran. Agus, arratsaldeon. Ze moduz, arratsaldeon. Oso ongi, gaur musika pixka bat ekarri diguzu. Beti bezala, gure kalejira egiteko asmoz eta gure alboka aireatzeko asmoz. Albokaren inguruan ibiliko gara gaurkoan eta ez galdu gaurko kalejira, bikaina izango data. Eta zirzartere etorriko da, lehiaketa ere egin behar du. Desiatzen nago, Bai? Desiatzen nago. Baina lehenik eta behin gaurko gonbidatuak. Gure gonbidatuak, kanpora sartzen antzeslan berria, berria, oraintxe labetik atera berria aurkeztera datoz, asteburuan arrakasta handi baten ondoren gaur hemen gurekin izango dira. Biba Xabin Fernandez eta biba Intza Alkain, biba kanpora sartzen. Bueno. Kaixo, Agus. Sondo. Bueno, kanpora sartzen, hola esan da kontra esan ematen du, Xabin? Bai. Zer esan nahi du izen bitxi horrek? Beira, nik esaten dut urte guzti hauetan, azkeneko urteetan etxean ezkutatuta egon naizen urte horietan, erabat kanpo negoela, ez? Mundutik kanpo esaten dut obran ere, ez? Jendartetik kanpo. Eta ariketa hau izan da pixkat kanpora egingo dugu, etxetik kanpora goaz, baina berriz zuen artera sartzera edo, ez? Eta aspaldi nebilkian bueltaka kontzeptu hori eta pentsatu nuen, hau izango da izenburua. Eta bai, hortik dator. Intza, kaiola asko daude mundu honetan? Asko, bai, norberarena inguruan dakauna ez pila bat. Bakoitzak ere bereak eraikitzen ditu, ez? Orduan bai, kaiola ezberdinetatik ateatzen ibili gea, pixkat. Eta Xabin zen da kaiolari gogorrena? Gizartearena, norberea, gaixotasunarena? Ze galdera, zaila. Nik neronek uste dut neronek eraikitako kaiola izan dela gogorrena, ez? Zer azkenean, zuk ze horrek eraiki duzu, eta esaten duzu, eta nola da posible neronek eraikitako kaiola ontatik atera ezin da ibiltzea, ez da? Orduan esango nuke neronena izan dela gogorrena. Uste dut, estreinatu dugula obra, eta lortu dudala ateratzea, eta hemen abenduan egon nintzen. Orain 3 hilabete, egin hemen botaka pixka bat, eta gaur askoz ere arinago sartu naiz platontara. Hemen zeuk esan da bezala botaka hori egin, gero obra hau zure bizipenetan oinarritutakoa da, zuk idatzia eta antzestua Intzarekin batera. Zenbat gehiago atera duzu obra honekin kanpora? Asko atera dut. Niretzako izugarri izan da obra hau. Hasiera-hasieratik, idaztea bera terapeutikoa izan delako eta asko lagundu dialako. Gero eskuartean nuen hori erakusteak ere lotxa ondia ematen zidan hasieran. Eta orduan konturatu nintzen nolabait nik ordura arte kontrolpean izan nuen zerbait, ja ez zegoela nire kontrolpean. Eta oharkabean konturatu nintzen, ja lasaitu naiz, nolabait. Eta esaten nuen, ez dakit antzerki obra hau azkenean aterako dan, burutuko den, nola, ze forma hartuko duen. Baina ja nabaridet, ja pixu hau arindu zaidala. Eta hortik aurrerakoak izan dira, niretzako bibazuekeko aukera aura izugarra izan zen, eskerrak ematen dizkizuet. Etorri aurretik ere, zenbait pauso ematera behartu ninduelako, baina bibazuekeko hori ez dut inoiz aztuko oso eroso egon nintzen gainera. Eta gero hortik etorri direnak, Intza proiektura sartu zenean, Aitziber, Sara, beti izaten dut, ez dut ahazten lehenengo irakurketa hura, eta Intzak birusaren lehenengo esaldia irakurri zuen momentu hura. Zerbait mugitu zen nire barrenean,
Xabi, eta nola da? Xabin, eta nola da? Pixa eta enerekin. Obran askotan aipatzen Xabin. Eta larun batean EITB.eus jartzen duten Xavier Fernández esan baino. Bai. Naita egin dugu, Hori barkatuta zaude. Guk ere bazilatzen diogu horrekin. Eta nola da barruti biluste hori? Jende aurrean egitezan. Jendeak zezaten du, zelako erantzuna jaso duzu edo. Ze komplikatua da, ez? Norarte bilusten zara, ez? Ba, erabat bilusten naiz, erabat bilusten naiz obra hontan. Eta ez da erreza niretzat eta ez da erreza nire inguruarentzat ere, Larun batean estreinua izan zen, nire lagun guztiak, nire herrikideak, nire familia hortzegoen. Eta ikusten dituen, 3.-laugarren hilara, nire gurasoak, nire anaia, nire koinata, eta nire amaren pañueloa ikusten nuen etengabe mugitzen. Eta konturatu naiz, ostras, ze gogorra den nire gurasoentzat ere hau, Ze gauza bat da, zure semeari gauza hauek gertatzea, eta, bueno, ja nozitzen duzu. Baina gero, zure semeak erabakitzen du gainera, hau kontatu egin behar duela. Eta hori ez da erreza. Orduan, oso pozik nago, beraien jarrerarekiko, nire amonak bizirik ditut, 2 amonak ikusten egongo dira hau, eta oso harro nago, eurekin ere hitz egin dudalako, eurek ere modu natural batean eraman dutelako guzti hau, eta oso eskertuta nago. Zenik eman dut pausua, baina kostiente naiz, eurek ere eman dutela nirekin pauso hori. Joango gara pausoz pauso, pixkanaka aurrera, goazen berriz ere intza zure sarrerara. Zu nola sartzen zara proiektu honetan? Bai, hoxe nire testua pasaziaten, Xabinen historioa ere kontatu ziaten, ez beak, baina zerbait iritsi zitzaiten, baina hori testua irakurri nunean, benetan iritsi nintzen bere esperientziara, eta beak nola bizi izan du nau, ze uste oso ondo adirazita daola antzeslanean, bere bidaia guztia. Eta orduan nik ere holtzan bere beakin batea bizitzen bere bidaia. Azkenen nire pertsonaia, birusa da... Bai, zezu birusa zara, ez da? Bai, hoi da, baina nik gehiago lantzeakoan eta azkenen konturatu naizena da, Xabinen, birusearen ondorio sortu zaizkion barruko hots guztiak biltzen ditura, ez? Onda, elkarrizketa bere beldurrekin, bere kezkekin, eta orduan bidaia batea egiten dugu. Eta nola jokatzen duzu paper hori? Aldi oro zaude hor, ala sartu irtenean ibiltzen zara? Aldi oro, azkenen bere barruko pertsonaia hori naiz, ez? Orduan, aldiro gabiltza batea. Bai. Esango genuken ere barruko beste... Bai, biak nire barrenean direla, eta pixka bat antzerki hortan ikusten dena dela, pixka nire buruan pasatu diren gauzak, nik montatu ditudan mamuak. Baina zuretzat oso horra, ez? Nahi esan denbora guztian horre egotea, oroitzapen horiekin, ez? Nik esaten diot, obran zehar birusari esaten diot, askotan, 10 urte hauetan ez da momentu bat egon zurekin pentsatu ez dudana. Horratik daude aserreak, horratik daude denetatik dago, ez? Elkarbizitza bat, pixukideak izango bagina bezala, eta gure gora berak izan ditugu, eta gora bera horiek islatzen dira obran. Baina laguna gara. Eta hori ere islatu nahi genuen, eta horrela bukatzen dugu. Gainera komedia bat delako, eta ez genukelako nahi jendea tristateratzea obra hortatik. Nik nire esperientzia kontatzen dut, nik momentu txarrak pasa ditut, baina orain ondo nago. Eta nahi dut hori ere adierazi modu, erreal batean. Xabin, estenatoki gainean kaiola gorri bat dago. Zuk lehenbiziko entxegua amaitu zenean, zer sentitu zenuen? Niretzat egunero gauza bereziak pasatzen ziren, sorkuntza hortan esaten dizut. Lehenengo irakurketan mai baten bueltan ezer gabe, egintzak irakurri zuenean, ja magia arnastu nuen. Kaiola iristea kostazan, Bai, beti kaiola iristen denean, eta bai, nik beste kaiola mota bat irudikatzen nuen, baita ere esango dizut, bai. Eta erakutsi zidatenean kaiola gorri hori, esan, ostra, hau zer da? Eta gero ja hasi garenean berarekin lanean eta iruditzen zait dela elementu oso garrantzitsua, oso beharrezkoa eta sekulako presentzia du kaiola horrek. Oso pozik nago kaiolarekin. Maite dut kaiola hori. Ondo moldatza dea, bai. Bai, joko asko ematen digu, eta gainera bisualki ere oso polita da, eta kolore gorri hori ere erabaki zuenak asmatu zuen. Eta gu oso pozik gaude, orain 3 bat hilabete hemen izan zinelako, hemen askatu zenuelako, ireki zenuelako zure bihotza, hauxe horrela izan zen momentu hori. Amaika batean, etxean nengoen, gurasun etxean, eta telefono dei bat. Izan nuen. Eta telefono dei horri esker jakin nuen seropositiboa nintzela. Momentu hartan kendu zidan
askatasuna eta bizitzeko gogoa nolabait. Beti egon da hor, ez, beldur hori eta... Baina ni legorretakoa izan da, legorretan ez. Legorretan ez zait tokatzen hau, nahi. Galduta egon nintzen hasiera hartan gurasoekin, anaiarekin hitz egin nuen, gogorra izan zen. Nire beldurra egunero zen norbaitek jakiten badu hau, ze gertatuko da. Eta Xabi, noiz egin zenuen krak? Uste egin nula krak, gero krok, gero katakrak, eta gero beste krak txiki bat, baina ja laguntza eskatu nuenean, orduan benetako katakrak izan zen. Psikiatra hitza sartzen da bizitzan. Nik psikiatra hitza ez nuen entzun nahi. Baina, joan nintzen, pausa eman hor ere, eta, asko lagundu zidan. Xabi, horrela etorri zinen, ez dakit orain nola ikusten duzun, kanpotek ikusita, baina bereziki, nolakoak izan ziren urrengo orduak, urrengo egunak, aitortzaren urrengo egunak? Aitortuko dizut oso urduri etorri nintzela, baina oso lasai atera nintzen hemen. Eta nire bikotea ere hemen egon zen, nirekin. Eta atera ginenean, esan nion, guazen normal jarraitza, erosketa batzuk egin behar ditugu, eta guazen erosketa horiek egitera, eta nik nire gauzak normal egin dituen. Urrengo egunak, erreakzio asko jaso nituen, oso politak, denak, oso eskertuta nago. Jende asko ireki da nirekin. Jende askok esaten dit, oso ausarta zara, lehen Agusek ere komentatzen zuen, eta bai, jende askok esaten dit, oso ausarta zara, eta ze biluzten zara asko, eta biluztu zara, eta bai, egia da. Baina ez naiz oso ausarta, eta... Baina urte asko kosta zait paus hori ematea, marrut gero da, eta baina bestera bate ikusten dituenean gauzak, orain urte batzuk zinezkoa izango zen horrela hitz egitea. Orduan oso pozik nago, erreakzioiek oso politak izan ziren, eta esan dizudan moduan oso eskertuta nago, elkarrezketa hori askotan entzuten dut. Elkarrezketa benetan politia izan zela iruditzen zait, eta intzen duten entzute ariketa bat, ni hemen egon izan itzein gelditu gabe, eta oso gustora gelditu nintzen, eta oso pozik nago, elkarrezketa horrekin. Eta noiz erabaki zenuen zure bizipen horiek obra bihurtzea? Beira, nik duela 10 urte esan nuen, nik hau modu natural batean eraman nahi dut. Eta lehenengo aholku hura izan zen, ez izan presarik, eta orduan kontrakoa egin nuen. Gorde, eta denbora luzez gorde nuen, ez? Baina beti ibili dut buruan ideia hori. Zerbait egingo dute, Euskal Herrian ez dugu honi buruz asko hitz egiten, nik ez dut behintzat entzuten. Ensaioetan askotan esan dugu birusa euskaldun berria izango dela, ze orain arte ez du beharrik izan, euskaraz ez du beharrik izan euskaraz beharrik, eta banuen, behar hori edo gogo hori, ez? Telebistan lan egiten nuenean, dokumental bat egingo dugu, edo zerbait egingo dugu, edo erreportaje txukun bat, edo... Eta, gero antzerkia agertu zen nire bidean, taen eman nuen izena, Donostiko Arte Eszenikoen tailerrean, eta, hor aldatu ziren pixka bat gauzak, eta esan nuen, holtza gustatzen zait, probatu nahi dut hau, eta zergatik ez bide hau erabili horretarako, hor sortu zen pixka bat. Izan ziteken telebista aipatu duzu, izan ziteken antzeslan bat, esan duzu, izan ziteken irratia zergatik ez, hor ditugulako zure lagunak. Ainhoa Vitoria eta Andrea Aranburu, arratsaldeon! Arratsaldeon, kaixo. Aixe gaiztua. Espero zinun. Ainhoa eta Andrea gazteako... Ezakit, espero zinun ikuste bai ez. Ez. Ez zuen espero, sorpresa izan da. Gainera, bisita egitera egon naiz, gazteara, eta eurekin egon naiz, eta esan diat, bibazuek erazaz, ez nekigu ezer. Aldu bak. Aiba, zezok. Bueno, gazteako lankidea zarete, baina Ainhoa eta Andrea gaur egun Xabin zer da gehiago, lankidea edo laguna? Hombre, laguna, ja, ez da? Laguna hona gainera. Bai. Oso. Faltan batatzen dugu hori gisa da, eta askotan gertatzakako ez da, jendia jutia eta dolu hori eitiana, baina guko oso presente daukagu Xabin, eta bai, faltan batatzen dugu. Eta zuek, bere elkarrizketa hori ikusi zenutenean, zer sentitu zenuten? Nire esmena eta arrotasuna batez ere. Eta esaten zauen ez, ausarta dela, eta guk bai nik esan dut, ze ausarta zaren, eta egisa da, ez dakit, badalako gauza bat, guretzako sorpresaz bezala hartu ginen, ez? Eta bere ikustia holan hain pozik, ez? Pozik baino ustuta, ez? Jazta, kontatu dut, eta
liberatuta nau, eta hori pozgarria da, ez da ikustia lagun bat, bueno, aurrera pauso bat ematen. Lasai, bai. Andrea, zuk esan duzu Xabinekin elkartu zinela lotsagabea, alaia eta umoretsua delako. Nola uztartzen dira hiru horiek? Bueno, eta batez ere Goierritarra delako. Ez, lehenengo momentutik ez dakit, ni bekaduna nintzen eta sentitxu nun ez nindula gutxi etxi ez ezer, eta, adiskidetasun harreman politx bat sortzen hasi ginen, eta gaur arte. Eta netzako, oso aberatsa da bere laguna izaten jarraitzea. Intza, zuk orain Xabin ezagutu duzu? Bai. Nolakoa da? Horrelakoa da? Horrelakoa da, bai. Ez da Goierritarra dalako. Ez, baina nik ere Xabinen partetik ezagutuetena eta azkenen bidaia bat indegu elkarrekin da tokatu zaiten bide lagunik onena. Hasi egin dugu bidaia, hasi. Hasi dugu, hori ere egina. Geltoki batzuk bazkau, elkarrekin. Igual, aserre bukatuko dugu. Igual, hori ere bai. Ainhoa, orain hirurok lagunak zareten oski, Xabinek irratia utzi eta kontaktuari eusten diozue, bisitan etortzen da edo WhatsAppez duzue zuen kontaktua orain? WhatsAppez zeten da, kafe bat hartzeko geratu izan gare, eta, egia da, ontxe bakoitza beraldetik, ez da inerrezea, lehen igual 8 ordu egoten gitzen alkarrekin, eta hori mantentzea zaila da. Baina nik entzuten zaitut egunero, nik oso presente zaitut da. Egia da, lehen esaten nuena, antzerki obra, ona etorri aurretik, elkarrezketa ura ematera etorri aurretik, zenbait pausa eman nituela, 2 pertsona hauek izan ziren horietako 2 kafe. Niretzako oso bereziak dira biak. Baina inoiz ez nuen ausardiarik izan eurekin hau elkarbanatzeko. Eta ni oso eroso sentitu naiz bai Andrearekin eta bai Ainhoarekin, eta gauza asko elkarbanatu ditugu. Eta nik beti izan dut tope hori hor. Orduan, telebistara etorri aurretik argi nuen Andrearekin garagardo bat hartuko nuela, eta 2 eta 3 hartu genitun, eta Ainhoarekin, beste orrutegi bat zenez, kafe bat hartuko nuela. Eta bi elkarrizketa horiek oso bereziak eta oso barruan ditut, eta argi neukan egin bar nuela. Lehenago ez. Bai, noski ez nuen, bai. Xabin, orain bi lagun ikusten dituzu, baina gehiago ere badira, gehiago ere badaude, ikus ditzagun. Esan zenidanean artista sartuko zinela, sekulako disgusto hartu nuen, zanuen kontadela ofiziozke daude artista benetan, esan diate oso ekibokaturik nengoen. Bai, eta asko lasaituko zara emanaldia ikusten duzunean, zegorretan izan ginen legorretan. Zoragarria, oso ona, beraz zorionak, eta segi hortan. Ni joan horrez ikusten ez dakit Leidorrera, edo zuzenean Victoria Eugenia, edo Salera, edo Samamesera, edo baina joango arazuek ikustera. Ba, Xabi. San Mamesen. San Mamesera. Kaiolakin hor. Kaiolakin San Mames erdia. Horria ongi geratuko da. Bai, ongi geratuko da. Igual bai. Ainhoa, Andrea hor jarraitzen duzuelako. Orain desberdin sumatzen duzue Xabin? Bai. Esan zegoen momentutik, gogoratzen naiz, justo abenduaren lehen da bizikon kontatu zitela nahi, eta beste lankide bati, bazkaltza jun ginen, gero garagardo batzuk hartu genitun, eta momentu hartan hori jakin baino lehen agurtu ginen momentutik, banekien beste Xabin bazela. Eta Xabin berri hau edo eraberritxu hau ezagutzeko oso gogotsu nau. Eta faltan botatzen omen duzue, bereziki bere argazki muntaketengatik, ezta? Niko nion dauket, nire txokoa, erradazioan, bakoitza dauke bere txokoa hola itxita, eta Xabine ikustatzakako montajeak eta itia, gure argazkixak hartu eta beste baten gorputzian jarri eta horrelakoak. Nik adibidez dauket, ez dakizein da, ez da akordatzen, Lady Gaga norpeian, nire horpeia jarri eta horrelakoak itxen ditzu. Eta hor dauzket danak, eta hori egia da, hori falta motatzen dugu oso divertigarria dalako, ez da? Eta horrelako gauzak ikustia, ez dakit, beti geratzuko gaku bere presentzia hori gure paperetan eta gure montaketan. Bai. Ainhoa eta Andrea, mila esker gurekin izatearen eta sorpresa ematen laguntzearen. Ongi izan eta laster arte beste garagardo bat, beste kafetxo bat edo dena delakoa. Ongi izan. Agur, agur. Eta Xabin eta Intza ditugu hemen kanpora sartzen obrari buruz hitz egiteko, irudiak ere baditugu, beraz, ikusi egingo ditugu, ezta? Hemen, kanpora sartzen. Orain 10 urte. 2013ko martxoaren 11an.
Ostean ere txanda. Ze? Hala ere ezagunagoak egingo zaizkizuen nire gaztelerazko siglak, VIH. Eta ez nahastu VHS-erekin. Barregarri egingo zaizue, baina ez dakizue zenbatetan nahastu gaituzten. Ezkerra, homosexuala eta seropositiboa. Etxerako moduko mutila. Berriz ere barruan. Berriz ere barruan. Gaixo nago, eta hil egingo naiz. Bueno, ez da horren besterako. Nere errua izan zen. Zerbait gaizki egin nuen, nere errua izan zen, errua! Errua! Zergatik enintzen zaindu, errua! Bueno, errua ere aipatzen da, umorea ere badago, Intza? Bai, umorea oso presente. Bai. Bueno, azkenen Xabinen helburua hasieratikan komedia bat itea zen, ez? Eta pixkat, azkenen gai hau tabu izateari uztea eta komediatik itea distantzia bat hartzeko modu bat da, eta lagungarria da hortik itea. Eta lortu duzu, komedia egitea, jendea barre ikutu ez dakit? Jendea barre iteu behintzat. Zu bakizu ze altxordan intzalkai. Hala, bestia. Egia da, jende asko esan didala gainera, jo, ze aktore puska Intza eta eske eman dio brillu bat obra guztioniz, egia da, historia bere momentu ilunak ere baditula. Baina negar gurea sartzen zaizun momenturako, Intzak altxatzen du momentu hori eta segituan barrera eramaten ditu. Eta jendeak esaten zian, eske ez dago momentu bat lasai egoteko ere. Negar gurea ematen dizu, baina gero parrez daude, eta bai, komediatik asko du. Intzak egin du komedia eta Aitziberrek zuzendutako komedia ere. Aitziberren ikutua ere asko nabaritzen da obra honetan. Bai. Zer izan da ba, Aitziberrek eta Sarak antzezlanari eman diotena, Intza? Dena, ez? Bueno, azkenen oso ekipo lana indeu, ez? Niko hasieratik jendea galdetzen zianen, zen muz eta, eske ze talde indeun, ezagutu gabe elkar, eta dauzet elkarrekin indeula bidaioi, eta komediatik erraiz. Azkenen, Xabine ere badaka bere alderdi komiko hori eta kristona, eta orduan elkar elikatu gea zentzu hortan. Eta Intza, badago momenturen bat esaldiren bat edo gitoiko esaldiren bat gogorra egiten zaizula esatea, gaur egun ere, negite esan. Gogorra? Bueno, nik uste parra guria sartze zaigulako, ez? Momentu batzutan, justu Xabinek bere izenarekin arazoak ditun zati bat badago, ez? Demo guztinez azaldu behar du, isa eta enerekin. Eta hor jolas bat badakau, elkarri bazilatzen dio horrekin, eta hor parra aguantatzea zaila izatea. Azkenen, Intzak 8 pertsonaje gorputzen ditu obra honetan. Zebera birusa da, baina medikuaren noanean, birusa medikoa bihurtzen da, pixkat kontakizuna laguntzeko, eta paperez berdinak egiten ditu, eta parrasko egiten du jendeak pertsonai horiekin, eta ni momentu batzutan urduri ere jartzen nintzen benetan entxeguetan, ze etortzen da herrikide bat kontsulta batean, eta galderak egiten hasten zaizun bizilagun hori, galderak, eta benetan urduri jartzen ninduen, Intzak entxeguetan lortzen zuen benetan urduri jartzen. Azken pixkat hori gertatzen zanez, azkenen zeon Xabin bere historioa kontatzen, da historio zaila eta gogorra eta bada, baina, karo, inguruko pertsonai guztiek ez dira errealitate horren parte hasiera baten. Daude beraien bizitzak egiten, eta orduan kriston txokea sortzen da, ez, bi pertsonai horien arten, eta agian horrek iten du morea, eta horrek iten du txoke badaolako, ingurua eta Xabinen errealitatean artean. Bueno, asteburuan estrenatu duzue, 3 pase eman dituzue, legorretan asteburuan. Dagoeneko 200 piku pertsonak ikusi dola kalkulatzen dugu. Hemendik aurrera non, Xabin? Ostiral hontan bertan, 17an, Zaldibin izango gara. Kontatu egingo dugu, ostiralean Zaldibin. Bai, eta gero, apirilaren 28an Ordizin, zeko jarri konkistatuko dugu lehen maiatzaren 6an Lasarte konkistatuko dugu, Intzaren jaioterria, eta maiatzaren 12an Beasainen ere izango gara, eta gehiago ere baditugu Uztailean Donostiara iritsiko gara. Osongi. Eta gehiago ere, bai, pixkanaka joango gara. Izango dira, etorriko dira eta emango dugu bai. Egin ditugu sare sozialak kanpora sartzenen Instagram kontua eta hoietan ere ari gara zabaltzen informazio guztia. Beraz, jarraitu eta guk gustora erantzungo dizu. Beraz, badakizue, informazioa behar baduzue, kanpora sartzen, sare sozialetan hortxe dago. Eta orain kale jira bat egingo dugu, Agus Barandiaranekin. Oso ondo iruditzen zait. Bale, bagoazen gaurko kale jirakin. Eta gaurkoan protagonista nor izango da? Hauxe. Alboka. Alboka izango da gaurko protagonista. Eta honen inguruan arituko gara. Eta horretarako nora joango eta Nafarratera. Esaten dutenez Euskal Herriko, ez dakit, herririk hotzena omen da,
ez dakit, hotzena den edo ez, baina gu joan ginenean, hotz asko pasatu genuen. Baina behin, gure protagonistaren etxean sartu ezkeo, Hector da gaurko protagonista, bere etxean sartu ezkero berotasuna somatu genuen. Eta ez bakarri beheko zua jarrita zegoelako. Ez, Hectorrek badaukalako maitasun asko, eta batez ere instrumento honekiko maitasuna dauka Hectorrek. Benetan 20 urtekin daukan pasioa, instrumentu hau jotzeko, panderoa jotzeko eta euskal tradizioa mantentzeko ikaragarria da. Ni hasi nintzanean trikitisa jotzen ikuste dut horrelako pasioa neukala. Eta horra aurkitu dut, Hectorrengan aurkitu dut, gaur egun horrelako gazte batek nola izan alduen horrelako pasioa. Beraz, goazen Nafarratera, hotza pixka pasatzera, baina Hectorrekin seguru kentzen zaigula. Aupa gaurko kalejira, aurrera Alboka! Aupa Nafarrate! Bueno, Nafarretera etorri gara, Hectorrekin egin dugu itzordua, eta lehen da biziko galdera Hector da, nor da Hector? Nor zara zua? Bueno, Hectorre Nafarreteko pertsonaje betez, mutil gazte bat nok, 22 urte eusko eta, bueno, musikari ez. Orduan, noiz hasten zara musika munduan? Bueno, hasi justo, txikerra nintzenien, ez? Bueno, hemen beti auki daue musikea viniluak eta... Bai. Neura etxe bebai musikari da, bateria joteo, eta hortiken, ez? Bai. Eta, bueno, 17 urteaz lortu inamen eure lehenengo albokea. Beraz, txikitatik daukazu afizioa, eta lako batean ja alboka lortu zen, ez? 17 urtekin. Claro, bai. Eta albokaz gain, pandero ere? Pandero joten ditut, bai. Jotzen duzu? Bai, hoi da. Eta nolatan hasten da Hector panderoekin? Bueno, hazen nintzen panderoa joten, juten nintzen alboka jotera, kalejiretara, eta, bueno, hortiken ez, eta nola, albokako pieza guztiak etzekiat, bardun esan hemen, venga, Claro, isili egon behar, ez? Claro, ez dakizun kantua jotzen zanean, isili egon behar. Hoi dok, eta esan hemen, venga, animauko pandero bategaz. Panderoakin behintzen laguntzeko eta hori. Bai, hoi dok, eta guain atope panderoagaz. Eta kalejira horiek eta non egiten dituzu? Kalera joaten zanean jotzen eta nondik ibiltzen zara? Bueno, pilo bet mugituten naz, Euskal Herri ozutik. Beti eukiten dute asteburu baten libre juteko, izterra zure. Eta zuretzako, Hector, zergatik dira horrein garrantzitsuak, bai herri musika, baita ere herri instrumentuak tradizionalak, zergatik? Eske beti eukidate doinuak neure barnien, Eske dekote sarma bet, ez zekian nola esplikeu, Joterakuen edo fanderoa edo peñaparda edo albokea. Sosar mugituten ite barrutik. Eta okerrez banago, gainera, orkestra batean ere bazaude. Ze orkestra da hori? Eijo, Euskadiko ikasleen jaz orkestra. Jazeko big band bet, baina bebai sartuten dugu albokea, txalapartea, fanderoak eta olako hauze. Okerrez banago, hemen Mauriziaren lobakin edo bazaude, ez? Eta Mauriziaren fanderoa gaz. Eta ze egiten duzu zubereiekin? Grabain gendu narratien aire dokumentala, Mauriziako bizitzeak ontetan, Kataluniako gaztik eta Euskal Herriko gaztik elkartzen dire baserri batin. Eta hitzen dugu, tarotagaz, albokeagaz, soinuagaz, Mauriziako pieza bet. Eta goin gurtin atarako da, así que, gogotz ikusteka. Eta hemendik aurrera, ze proiektu ditu Hectorrek? Zein behar duzu? Bueno, guain dekat, bilagunekaz, Carlos Agigezta eta Usuek ere jeta, soinulari, Ingo, tekno musika edo elektronika, eta albokeak eta musika tradizionala... Uztartu, ez? Uztartu. Bi estilo horiek. Bai, así que, Eta horiekin, bi parteide horiekin egingo duzu talde berria, proiektu berria bai bintzat. Bueno, segi urte askotan, placer bat izan da, Hector, zurekin egotea, kristolako etxe polilla daukazu. Ezkerra honit. Biba zuek. Bai. Ze pozgarria da horrelako gazteak ikustea zelan gozatzen duten albokaren inguruan. Eta Leon Bilbaoren alboka honek badauka oinordekotza hori gauza pozgarria da beti, eta Hector primeran eramango du aurrera albokaren soinua. Baina, faltatzen zaigu, entzutea zerbait, eta Hectorrek Aita San Antonio izeneko kantua joko digu albokarekin, noski, aurrera!
Bai. Aupa Hector, segi olaxe aurrera gure tradizioak zaintzen eta mantentzen. Aupa Leon Bilbao, aupa Maurizia eta aupa gure tradizioak. Aurrera! Zoragarri, zoragarri. Dantza pixka bat egin dugu edo. Edo. Eta orain jolas egingo dugu. Agus, preso baldin bazadete. Jolas, edo... Jon Garate, Arratsaldeon, zintza! Arratsaldeon, hemen, Arratsaldeon da noi. Bueno, gaur bai, bazan garaia sofa berriro bete-bete da ikusteko. Lehiatzeragoaz, bi taldetan banatu behar dezue, eta taldeak nola dian? Ba, hemen jarriko zaten Maialen da Xabin, eta hemen Xabi, Intza eta Agus. Entorri gara. Ala, animo, Intza. Gaztua, venga. Ni hemen. Zu hemen, zu Animo. Banatuta bi taldetan zaudete, banatuta dauden bezala Maialen eta Xabire, bai? Xabi, azte bete kanpoan oporretan egon da, baina gu ez geha aztu. Hemen beste barruko liga bat bai baitaukagu, sartu mesedez, nola geratuen kontua, markailloa nola daun. Xabi, 15 puntu, da Maialeneko 21 bat irabazi ditu orain arte. Pilota partida bat, ematen du, 22 noiz iritsiko geha, ikusiko dugu. Azken alde Maialen dana galtzen nahi da, Denak. Gaur ikusiko dugu gertatzen den, gaur arte. Zuek laguntzeko. Lehenengo probakin hasiko gea. Rafaga, Zirza! Zirza! Publiko bat! Oso ondo! Galdera azkarren txanda da, zuekin hasiko nahi. Ez badakizu erantzuna, paso egiteko Zirzart esan. Zirzart esan behar da. Zirzart paso egiteko. Baina lehenengo txanda baina zuek libre. Hola, Maialen konzentratuta dago, ja. Konzentratu, garantitzea dago. Baina. Maialen, Xabin Fernandez izena bizena alderantziz irakurrita Zendanref Nibasi da. Egia do gezurra? Egia. Gezurra, Zendanref Nibasi da. Nibasi. Basekin, Xabinek. Xabin, aditza da. Kanpoko aldetik barrura joan edo eraman. Zer da? Kanpoko aldetik barrura joan edo eraman. Sartu. Bai, ez ondo, sartu. Maialen, zenbat letra ditu Intza Alkain izena bizenak, 11 edo 13? 11? Bai, ondo. Xabin, 1985ean, zu jaio zinenean, hasi ginen eteben Arturo Erregea marrazki bizidunak ematen. Egia edo gezurra? Arturo Erregea... egia. Bai, egia, ondo. Maialen, zein da Xabinen bigarren abizena, Zubeldia edo Ibarguren? Zubeldia. Bai, Ibarguren, Intza da. Eta, Xabin, zenbat pertsonako dukiera daukal Legorretako herri antzokiak, 150koa edo 180koa? Bira, ez da erabat zehatza, 154, 140. Bai, oso ondo, zehatza. Oso fin, bai. Animo, Venga, Xabi, Intzak antzerki konpainia sortu zuen 2019an. Nola du izena, formal edo formol? Formol. Bai, Intza, ostiral honetan martxoaren 17an non izango da kanpora sartzen antzeslana? Zaldibin. Bai, oin esan dezue, bai. Agus, zein ordutan? Zazpietan. Amarterritan. Xabi, Xabin Fernandezek Minluzen parte hartu zuen 2007an. Egia do gezurra? Egia. Bai. Eta Intza, Xabin Ikerrekin joan zan Minluzera, finalera iritsi ziren. Zakoa eraman zuten bai edo ez? Ez. Ez, sondo. Eta, Agus, Intza Alkain, Angel Alkain aktoraren zenitarteko amena. Egia do gezurra? Ez. Gezurra, oso ondo! Oso ondo, gaur pitaldeak oso ondo. Zuek bai eta zuek ere bai. Zer dago, berdinketa? Ez dakit, iurretako lankideo, markagailua sartu, favorez. Berdinketa. Berdinketa alda. Ez dakit. Kontatzen egi agoran, Aigea. Bai, zezirtza, empatia handiko saioa da. Empatia handia da. Bigarren txandarako bat, errenpatiekin jarraitzen duen, edo ez. Rafaga! Zirtza! Zirtza! Publiko bat! Hemen, beira. Ilarrezko galderak, haue bakoitzak 3 puntu balio ditu, eta ziko geha zuekin. Argazki montaje batzuk jarriko ditugu, euskal aktore batzuk zuen arpegia gainean jarrita. Asmatu berdezue argazki originaleko azpiko aktore hori nordea. Lehenengo argazkia da Maialen da Xabin. Euskal aktoreak dira? Euskal aktoreak, hori da pista bakarra. Sartu argazkia. Vale, Maialen, aurpegia zuria da. Eitxoin, aukera baita gude. Ni badakit. Aukera dia, Itziar Atientza
Zarako zar edo itziar dituño. Ai, zer diozu. Zu beste bat uste zenuen? Nik esango nuke gure zuzendari ordea dela. Sarako zar da? Sarako zar da. Sarako zar da. Zarako zar omen da. Bai. Sartu erantzuna. Ona. Maite zaitugu, Zara. Baina, guapa da, baina guapa zegoen, bestela ere, Oso ondo, bietara oso ondo zegoen. Bai. Bigarrengo argazkia zuentza da. Vale? Sartu mesedez. Vale, arpegia Xabi Zukiazuria da. Azpiko hori ordean nor da. Aukera datoz, Bai. Gola erresa da, baina. A. Jose Ramon Soroiz. B. Candido Uranga edo C. Paco Sagartzazu. Soroiz. Bai. Sartu erantzuna. Iru puntu zuek. Berriro zuen gana, noa. Urrungo argazia zuentza da. Eman. Xabi, animo. Ai, Dios! Hori... Aukerik gabe badakizu esate? Nik uste baiet. Edo aukerak irakurko ditut. Aukera dia, Elena Irureta, Ane Gabarain, edo Loli Astoreka. Loli Astoreka. Baina gaina, hile jarrera gustatzen zait, Loli. Ez bairik gabe, erantzuna favorez. Oso ondo. Eta azkeneko aukera da, 3 puntuak eman nahi. Erke daude, zuentzako da, zartu argazkia. Ai, Dios! Intza, zure azpiko hori zein da. A. Patxi Santa Maria. B. Ramon Agirre edo C. Ignacio Tolosa. Ramon Agirre. Ramon Agirre da. Gaztetuta, Ramon Agirre gaztetuta. Oso ondo danok, oso fin, oso atxogun, ederto. Gu bai, zu... Berdinketa. Montaje horiek. Urrengoko zailagoa, gero kejatu ingozate. Markagailoa Igurretako lankideok. Ganek asmatu dituzte, berriro empatia, zirtzarte. Amaika eta amaika, bazkeneko probalagoaz, hemen erabakiko da guztia. Rafaga, zirtzat! Zirtzat! Publiko bat! Oain 5 puntu. Honek 5 puntu bale ditu. Ben, puntu erdi batekin ere, jairaziko genuke, baina. Asmatze badezue 5 puntu zuentzat, ez badezue asmatzen erantzunak gaizki emate badezue 5 puntu kendu ingo zaizkizu. Vale, galdera bakarra da, beraz, eskualdan okatzean. Emani martzaio ez da. Bai, nik galdera irakurriko dut, gero aukerak emango ditut A, B eta C, eta gero, bat, bi eta hiru esan dakoan, orduan, lehenago ez, eman pulsadoreai. Vale? Venga, baina, hauaz. Eman, horrena, jakinga. Ai! 2015ko irudiak ikusiko ditugu, 2015ko Euskal Herria zuzenean saioko irudi piralak, zaue piralak intzean, altxorra ikusiko dugu. Uholdeak zirela eta Carlos Ostolaza, Osintxuko parrokoari urak kotxe harrapatu zion. Baina honek kotxea martxan jarri zuen eta ateratzen saiatu zen. Xabinek elkarrizketa egin zion Carlosi eta Carlosek esan zion. Korrontearen indarra lurretik motorra geratzera. Hori izan zen A. Puntilla. B. El nuda más. Edo C. Gertakizun bat espero ez nuena. Bat, bi, eta hiru. Hori izan zen. Puntilla, el no da más, edo gertakizun bat espero ez nuena. A ver, Xabi, Ni dakit. El no da más. El no da, eta zu nola dakizu. Hombre, hori birala intzak. Xabi, zure historiako elkarrezketa honenetako egoal. Maitenetako bat bai behintzat. Ikusiko deu, el no da más ezarantzun Carlosek. 2015an, beira. Ze artista. Arratxaldeo, Carlos! Ze muzgea? Ondo, eta zu? Hombre! Carlos, kontatu iguzu, zer gertatu zitzaizun aurreko ostiralean? Gertakizun bat esperoen nuena. Ze zoragarri izan zan, korrientin indarra lurretik motorra gelditzea. Hori izan zan, el noda más. Nola zoragarri? Zoragarri izan zan. Eta memorak, bideoak eta danetik, oso ondo! Asmatu ez, el no da más, el no da más. Asmatu ez, 5 puntu zuentzako, markagailoa nola geratu da, ja empatia ez da hoga. Amazek, Maiale, tartea txikitzen nahi da. Hauko ekipo, zuentzako sari hemen daukagu. Sari ere bai baitago. Zer irabazi dezue? Bakar, zuentzako, zirtzarteko da traja!
Eta Xabin gabe, bueno. Gerrik asko. Bueno. Kontakizuna, Hori, Xabin, zuretzat opari. Bai. Xabin, nire zuzenatik. Garatenen aurpegiakin, Zatu polita, garatenen aurpegiakin. Ikusitatzen nuen bideo, baina etzenekin nien nintzen. Ez. Data gogoratuko ditugu, Intza edo Xabin, bietako bat. Beraz, Zaldibin noiz izango zarete? Ostiralontan. Ostiralontan, eta hortik aurrera, zer gehiago daukago? Datak, Xabin, zuzenatik. Apirilako 28, Ordiziko herriantzokian, eta maiatzean 6an Lasarten, eta 12an Beasainen. Beasainen, oso ondo. Eta hortik aurrera askoz gehiago etorriko dira, bestela badakizue kanpora sartzen sare sozialetan aurkitu, eta hortxe informazio guztia. Plazera handi bat, Intza eta Xabin, eskerrik asko benizateagatik. Haupa, Agus, eskerrik asko. Ondo izan. Xabi. Bai. Ze bolilla, Jendeak pentsatuko du benetan, nik egia esango ditut, nik enekien. Intzak esan du, nik badakit, aurrera. Zua zenekien? Bai. Nik egia esan... Bueno, Arizkampo, Arratxaldeon. Arratxaldeon, bikote Arratxaldeon ikusentzule guztioi, eta bueno, nik banekien ez nekien, eta horietan enai sartuko, baina esango dizuet nik ere banekiela. Ikusten. Bueno, eta zer moz daude ardiak eta arkumeak eta... Ardiak espezial, gainera gaur gauza bat gertatu da. Ja, markatzen du, hola, egutegia gaur egun berezi bat markatzen du, eta zuek ikusiko duzue, zer den markatzen duena ikusi. Aber zer iruditzen zaizuen ikusten dela hemen, begira. Aber. Arkume guztiak erditu direla. Zer ikusten duzue? Horrezta oinor. Ona Maialen, ikusten duzue, ja erditzeko ardirik ez dago hemen, ez da atzeko lotean ere. Alegia, atzo erditu zuen azkeneko ardiak albi etxaldean, eta ez dugu dagoeneko urri bukaera azaron arte beste arkumerik eukiko hemen etxalde barruan. Hemendik aurrera, kanpoko belarrak hasteko zai gaude, gure ardiegia kanporako bidea hartu, eta joan etorrian aritzeko, badakizue udaberrian, joan etorrian egoten garela, esnea jeitzi eta janaren arteko bide horretan murgiltzen garela. Horrek esan nahi du, ez dela gehiago momentuz ez beltzik eta ez zuririk jaioko, ez da? Ez. Eta, beltzak badaude, baino gehiago ez dira jaioko. Ikusi, aber. Hortxe? Urdia agerian nola dagoen. Hortxe. Orduan, dagoeneko erditu behar zirenak erditu dira. Eta hemendik gutxira ja, ahariak bere usaina ekartzen hasiko dira. Ze ardiak arkeratzen hasiko zaizkigu, egia da guk ekainera arte ez ditugula ahariekin jarriko, baina hemendik aurrera, ojo, kuidao, ez da dira aharirik sartu eta sustorik ez diezagun eman. Eta gaur, ardiaren biziaren zikloa, azaldu behar diguzu, ez da? Bai, ardiaren biziaren bilakaera, sail batean jaiotzen denetik hiltzen den arte, zein den pasatzen duen zikloa eta zelan egiten dugungu horren arabera. Ikusi zazue. Zenonik etorriko zare, oraindik ez dakiten gabe, bile joak jauzten gauzurezan. Noiz pasatzen da arkume bat edo bildotxa bat ardi izatera. Ardiak 2 urte behar ditu izan ardi konsideratzeko. Horren aurretik badakizue, arkume edo axuri, bildotx eta arkasta izan beharko dira lehenbizi. Eta konsiderazio hau eukitzeko, ardi izateko, elemento nagusi bat behar du izan ardiak. Produktibitate gaitasuna. Alegia, arkumeak izateko gaitasuna eta esnea emateko gaitasuna. Eta bere gorputz garapena erabat garatua duela ziurtatua behar dugu izan. Behin ardia delarik, urte batzuk egingo ditu. Azkenean, hartzar izan eta bere zikloa bukatu arte. Arkume izatetik ardi izaterainoko bide horretan, animalia horrek gastu bat suposatzen du etxaldean. Gastu hori amortizatu egingo da, produkzioan hasten den momentutik aurrera. Alegia, ardia den momentutik. Eta ardiak gero eta denbora gehiago emankortasunean pasa, errentagarritasun gehiago emango du. Bilakaera horretan urte batzuk beharko ditu ardiak.
Ondoren, artzar izango da. Bere produktibitatea jeitsi egingo da, eta orduan errentagarritasun gutxiago eskainiko du, noski. Azkenean, artzar hori haragitarako bihurtuko den animalia izango delarik. Ardien bilakaeran ugalketa zikloak hartuko du erdigunea. Beraz, urtez urte, ziklo horrek baldintzatuko du bere ibilia. Ardiak arkumea emango digu eta esnea emango digu. Horrekin haragia eta esnekiak sortzeko gaitasuna. Ziklo horretan ongi zainduko dugu ere animaliaren bizi kalitatea. Horrekin bere bizirautea luzatuko baitugu. Eta beraz, bere produktibitatea ere luzatu egingo digu. Bere bizi garapenean eraldaketa batzuk edukiko ditu ardiak. Adibidez, errapearen morfologian. Gero eta azarrago, errapea gero eta zintzilikatuagoa edukiko du, poltsa forma hartuko du eta jesteko arazo gehiago sortuko ditu, gainera bere esne kopurua murriztuko delarik. Eta gainera, pentsatu behar duguna da, ardiek hortzak aldatzen dituztela pareka, beraien bizitzan zehar. Momentu batean, hortz guztiak galtzen dituztela. Eta horrek esan nahi duena da, elikatzeko gaitasuna mugatua edukiko dutela. Horregatik, artzar batek normalean, hortzak espalin baditu, ezingo du bere bizitzarekin aurrera egin, adibidez, mendian egon behar den garaian. Orduan, haragi izatera pasatzen da. Ardi latxaz osatutako artzaintza ereduan, ardi bakoitzeko bataz bestekoa 7 urtekoa izaten da. Artzaintza ereduak finkatuko du ardi zaintzatik eta produktibitatetik zein izango den ardiaren garapena. Eta ardi latxaren ereduak zaintza oinarri du eta produktibitatearen errentagarritasuna horrela ardi latxari bizitza luzea eskaintzen diola ziurtatzen du. Aritz, zenbat urterekin pasatzen da gutxi gora bera, ardi hartzarra izatera? Bueno, hori ustiategiaren arabera izaten da. Alegia, zahartzaro hau ardiari ustiategi ereduaren arabera gertatzen da. Ustiategi intentsiboetan asko esprimitzen dira ardiak, eta horrekin beraien bizitza askoz lehenago mugatzen da. Esaten da ardi intentsibo ustiategi batean ez direla 4-5 urteko mediak gainditzen. Eta aldiz, estentsibidadean lan egiten duten ardi produktibitate gutxiagoko ustiategiak, alegia latxa ereduan oinarritutakoak 7 urtetik aurrera. Nik hartzar kokatuko nuke gure ustiategietan normalean 6-7 urtetik aurrera. Eta, bueno, hor media bat kokatzen da, ardi izarra adin horretan. Gero egia da, bakoitzak bere ereduaren arabera, bere ingurune, baliabideen arabera eta zaintza gaitasunaren arabera, urte hauek luzatu edo moztu daitezke. Baina importanteena da, animaliak estensiboan, alegia lursail eremu haundi batean bizi diren, edo intentsiboan, alegia pabellon batean itxita, adibidez kasu estremoenetan, guzki argirik ikusten ez duten industrietan ez. Ez du zer ikusirik, batean 4 urte eskas biziko dira eta bestean 8 urtetik gora biziko dira. Eta ardi arrazaren arabera aldatu daiteke hori? Bai, ze askotan ardi arrazak hain zuzen ere produktibitatearen arabera zehaztuta daude. Denok ezagutzen ditugu ardi arraza intentsiboak propio produktibitatera bideratuak direnak, adibidez asaf ardia bezala ezagutzen dena. Bi ardi mota nahastuta da meltxaf eta hauasi arrazak nahastuta. Eta hauek produktibitateari begira sortutako ardiak dira, normalean intentsiboan egoten dira, eta askoz ere biziraupen eskasagoa edukitzen dute. Eta bueno, gureek ardilatxek normalean gehiago bizirauten dute, ereduari atxikita edo lotuta daudelako hartzaintza estensiboaren ereduari. Hala ere gero ardia hartzen balin badugu eta eredua zehazten balin badugu, horrek ere mugatuko du bere bizirautea. Aritz Gamboa, eskerrik asko gaur ere gurekin izateagatik, astelena eta aste artea
ere bai, eta bihar asteazkena, gogoratu bihar ere gurekin zita duzula. Bitartean ongi izan eta ongi bukatu gaurko eguna. Eta bihar etorriko gara, bihar elkartuko gara berriz ere, lehendabiziko orduan Bizi Poza proiektuko beste elkarte bat ezagutuko dugu, Arnasa elkartea, eta horren baitan beste abesti bat, beste bideoklip bat, eta beste artista batzuk. Eta bigarren orduan bi gonbidatu, bi txapeldun handi Winter Serieseko zestapunta txapeldunak hemen izango ditugu. Izenak esango ditugu, Erika Mugartegi eta Arai Lejardi atzo bertan irabazi zuten txapela. Bihar hemen gurekin, bi txapeldun handi txapeldunen saio batez galdu orain eguraldia. Biba gu! Eta biba zuek! Be music, my friend.